gainera atorkigu eta Durangon gaituzue gaur. Durangoko Ezkurdi pilotalekuan eskuz binakako 2 partida jarri dituzte gaur hemen. Eta lehen da bizikoa González eta Elkororen garaipenarekin bukatu ondoren, bigarrenari ekiteko prest dira. Inazio Tolosa 3. eta Almandoz alde batetik. Eta Bizkaiko bikote bat bestetik. Ortizek eta Jaiok osatutakoa. Ortizek aspalditxoan ez du suerterik izan. Lesioak bat azetik. Baina osatuta behintzat. Erdi bakiotar, erdi mungiarra den mutil hau. Eta atzean berriz Jaio izango du. Debutatu berria. Eta ilusioz gainezka dagoen mutila normala den moduan. Epaileak prest eta txapa airean. Gorri. Tolosak aterako du lehen sakea. Eta hor dira gorriak. Saskian zeuden pilota guztiak eskuetan dituztera. Mezketarra ari da pilotak probatzen. Tolosa 3. da denetan. Zaharrena, 36 urte ditu, 1 eta 80 zentimetro, 85 kilo. Bere atzelaria berriz, Jesus Mari Almandoz, 25 urte ditu lesakarrak. 1 eta 80 zentimetro, 83 kilo. Eta aurkari dagokienez Ortiz 28 urte 1 eta 74 zentimetro, 71 kilo. Eta azkenik atxondoko atzelaria Oier Jaio 21 urte besterik ez, 1 eta 78 zentimetro eta 81 kilo. Gaztea izan arren ofizioa ongi ikasita duen mutila. Jotzailea ez, baina pilotan bondo dakiena eta berria erki sartzen diona. Tolosaren sakea. Dirua zertan da, Koldo Aldalur? 1800 ari dira, pentsatzen dut gorri hariko direla. Hau da Tolosa 3. eta Almandozen alde. Eta azpitik ez dugu entzun, baina 6.000 edo hariko dira. Itxura denez, gorrien aldeko joera hartu du diruak partidu hasiera honetan. Oraindik lehen biziko tantoa. Besterik, tanto hau besterik jokoan ez dugunean. Dirua gorri dago, bai. Erasoan Ortiz, Tolosa geraman. Hori ez. Oso behan hartu behar izan du pilota hori. Eta lehen sakea gorriek atera arren, lehen tantoa urdinentzat izan da. Bizkaitarrentzat. Oso behan hartu behar izan du Tolosak pilota hori. Atera du Ortizek. Aso Almandozek.
Atzera. Eta Almandozek txapapera. 2 eta huts. Lau eramandu Almandozek, baina urrengo hau ez, eta ez erratzuen. Eta pentsatzekoa da, jendea Urdinen alde izango dugula, hemen Durango gaudula kontutan izanik, eta kontutan izanik ere bikote bizkaitarra izateaz gain Jaio atxondokoa dela. Eta jendea agian beraien alde, eta dirua 1900 2 eta hutsekorekin Gorrien alde. Eraman Almandozek, atzera Jaiok. Ondo Almandoz. Ortiz. Gozatzen ari da Jaio. Gantxoa ez du behar bezala jo Ortizek. Ies egindakoa, tanto. Jaio geztu gozatu. Garbi ies egindakoa izan da, baina txapa gainean izan denez, tanto. Horri ez dagoan zenbaterik. Eta beste gauza kurioso bat ere badur hemen, Josean, eta Xavier. Konturatu altzarete markagailu elektronikoa, dotore askoa aurrekalde hartan badagoela, baina hor atzekalde hartan ere, lehengo markagailu zaharra, aspaldiko bat, eta naiz eta elektroniko aurrean eduki, ohiturari eusteagatik edo, atzekoa ere bere kartoi eta guzti martxan jarri dute. Lege zaharrekoa. Hori goikoentzat jarrita egongo da, haiek ez dutelako berri hori ikusteko modurik. Zonte haundi izanagatik dena betetzen garainekoa. Hori da. Tolosa. Atzera. Gantxo, bikaina. Eta tanto. Tolosa falta eskatzen ari da, eta botea arroxamarra egin du, eta horrexagatik pentsatu neuk ere behar bada arrastu aukitu izango duela, baina ez nunbait. Eta gantxoa ederki markatutako, eta bizi, Dotorea izan dut, bai. Eta barruan izan da, bai. Baina zabaleko arrastu eurrezkoa dek, eta ez diko txikatea. Hor koskan bat joko zin da bote txarra indik, bai. Arrastuaren ondoan badago, bai barrualdetik galako koska bat, eta horixe jo izango du. Atera du Ortizek. Eta diru egoen diparen Gorri. Alaxe ari dira, bai, 1000 Gorri ari dira. Maten du, fede handia dagoela. Inesio Tolosa eta Jesus Maia Almandozekin. Ongi Jaio. Jaio dominatzen aidek. Iru lau kuadroti aidek jokatzen, eta horti atzelari guztua, atzelari guztik horti guzta ez aile jokatzea. Ortiz. Atzera. Tolosa.
Ederki moztu du, paso Ortizek. Motzantzen gaitzea, baina ondo. Eraman hori ere Jaiok. Tolosa. Moztu bizi-bizi. Ongi Ortiz. Paso Ortizek, Almandoz. Gorri kantatzen ari dira artekariak. Gorri, lau eta hutsatzetik joan arren. Gurutzatu gantzori Tolosak, Jaiok atzera. Ortiz, atzera honek ere. Zabalean deja da eta Tolosa garabatu ezin. Bost eta huts. Orain kanbiatu da, bentsa dirua, ala? Mila urdin, bai. Lehenbiziko oiuak urdinen arte. Eta Mila urdin, bai, horixe da momentu honetan Durango Goskurdi pilotalekuan artekariek oiukatzen dutena. Eta aurreko partidua ere, Xavier, bost eta hutsa ziduk. Gero, bide bera segi, baina bi partiduak garri xamarra du, ez da, biak bost eta hutsa ziditu. Ortizen sakea. Eutsi Almandoz egongi. Kantxoa. Atzera Almandoze. Ortiz. Antxoa. Eta hau txapara joan zaio, lastima izan da. Aurreko baina askoz hobea zen hau. Baina txapara joan zaio. Izkutatu indik, hor motzen. Eskukakon, era gurutzatuik eta izkutatu. Piston tanto izan guen, baina txapara joan zaio. Begira. Eta bizio ikustek, aspalditxo baldin ze pasatzean. Diru horreat izeok, hain gorri, aspalditxo lesiokin, da indar gutxikin, da pelota errez galtzaula, eta ez teko ondo ibili Ortiz, baina gaur ia hoeto ikusten dek, daula. Eta bizio eskutiateat zaiok, eta pixkara jokuna sartzen ari dela ematen dik. Lehen biziko tantoa gorrientzat. Sakea berreskuratu dute eta Tolosak aterako du. Bi eta bost. Tolosak sakez egina tanto hau.
Tolosa. Gaiztoak. Gaiztoa zen bai, oso behean hartu behar izan du. Eta jasotzerik ez. 3-5. Beste bat. Eta hau erraza zen, bai, erdi-erdiko sakea. Eraman beharrekoa. 4-5. Lehenbiziko partidua ere 5-5 hasi da, eta gero 7 egin dute. Eta hemen ere ez dirudi berdinketa oso urruti denik. Atera Tolosak. Hau edarki jaso du Jaio. Armando. Beste bat. Eta beste bat. Ezker hormari begiratzen dio, baitetzaio. Nahi bezala irten pilota hortik. Bai, ondo jokatzen hasi, gozatuz da. Seguro, baino, oain 3 saketa pelota hau. Sakea behintzat eramatekoa, eta hau bai, pelota hau eramateko bukoa. Eta bosna. Aitaren itiako. Aitaren egiterako, bai. Berdinketa. Eta dirua berriz ere partidua hasi aurretik ezala, Koldo. Alatxe, ikusten zen Tolosa eta Almandozen aldeko itxura zuela, eta 5-5 bakarrik entzun dugu dirua urdin, eta orain berriz 6 eta 5 aurretik dira Amezketakoa eta Lezakakoa, eta berriro ere azerako harta jo dugu, ezta? 1700, 1800, buelta hortan dabiltza goitik jotzen dutenek, eta erraz ikusten da bai, gaurko bigarren partidu honetan, diruak ze joera duen. 6 eta 5, dagoeneko aurretik ere bai, gorriak. Hor txokora egin duen dejada hori tanto izan da, Tolosak egin duen hori. Eta 5 eta 5 azgeroztik ez dakit. Pelota bakar bat ere jote duen Ortizek. Gaintxoa Tolosak urruti xamarretik. Berriz ere Zabalera orain bizi-bizi, oso pelota gaiztua jaso du Ortizek. Atzera orain Tolosak. Almandozek oso ondo moztu eta tanto, bigarrenean. Bigarrenean eraman du Jaiok, garbi gainera, eta bai ederki moztu ere, Almandozek. Bai, bueno, tanto polipat ikusi gu behintzat. Tanto egarra izan dekau. Ondo multutakoa, pelota, eta atzen bintartea moztuz, biten bikotu dit, ondo dut. Hauxe izan da, Tolosa keinu, eta Almandozek oso ondo moztu du bien tartera, bai. Gainera, txostegin eta... Este behar bezalatea gaina pelotan. Aurko tanto induna nahi, hartxoko indun efektuarekin urrune ezkerpa, eten koska mateo jo, eta urrune gaizkiateak. Asko heldu dio. Geldu itezio, ezkerpa eta geldu itezio, saketare bai, gorputzea ateatzek, pelota asko. Aso Jaiok.
Ortiz engantxoa urrutitik. Urrutitik, Ortiz entzat, irutarri hortan sartuak eta Horti muellen indar gehiago behar dik. Hortu, Iru tarditik sartu da, eta gainera hemengo iru tardia beste zenbait pilotalekutako lau kuadroa da, eta hori urruti da. Ortiz entzat eta gainerako ia denentzat. Tolosa. Eraman Jaio. Almandoz. Erki osatu du. Ezker gantxoa. Bolea. Eta Ortizek txapara. Bederatzi eta bost. Bederatzi eta utxeko partziala. Gorriek. Zenbat aldatu diren gauzak. Deja da egiten saiatu da txokoan, baina etzen pelota erresa. Indarrean zioan eta Ortiz, atzera. Keinu, atzera Jaiok, Zagaizki. Gora, nik uste txapa izan dela. Txapa. Aurreko epaileak adirazi du. Atzeko epailea ez da mugitu ere egin, baina aurrekoak garbi adirazi du pelotako joan izan dela. Ortiz oso berandu ohartu da, baina goien izan da. Hasieran garbiago izango zela ematen zuen. Hor ikusten da, txapa jo duela. 10:05. Eraman Jaio. Tolosa. Keinu, atzera Almandozek. Orain atzerago. Ongi Jaio. Pelota gaiztoa ateadik. Atzera Jaio gozatuta. Atzera. Atzeak aiden ikuste konfiantza galdu da horra ide jundaretan bi kanto bateaz aizko gaizki eta normalen atzea jotzea eta botea atzea jotzea ez tepe jokue.
Atzera jaio. Gainen, oie. Eta izkoa jaso du jaiok. Atzera Almandozen. Moliaka Tolosak, atzera jaiok, erki aprobetsatu du pilotari. Zarra, tira indi gainea. Tira indi da lurren, dake eskarpa eta jantzi zaiok pelotoi eta oso gaizto jarri zaiok. 3 minututik gora, azken tanto honen iraupena, orain arteko luzeena. Osteraino joan da Tolosa eta bai, uste baino gehiago tira eta baztertu egin zaio. Kosta zaie 6. tanto hau egitea Urdinei. Orain urrengoa egin dutenetik 10 egin dizkiete aurkariek. Eta euren lehenbiziko ura eskatu diote epaileari, lehenbiziko pilota ura. Ortiz. Atzera jaio. Eskatu arren Tolosa bera jaso pilota hori. Ortizen ezkerzea rindartsua. Atzera Almandoze. Tolosa. Gantxoa bizi-bizi, baina entxe zegoen Ortiz.
Tolosa. Atzera. Ortizek. Jaio. Hiru minutu. Tanto honak dagoeneko. Hirurogei pilotaka da. Atzera Jaio, ongi. Hasiera baino asko segurua bai, Almandoz orain. Bai, Almandoz gainea gozatzen aire pelotata nahiko kentzen eta ondo jokatzen. Oso seguro gainea. Jaio ere bai, pelota ondo aire, gor momentu baten bi pelota galdu izkit, baina gaien zen. Horretu gozatu. Guruzatu gantze hori, Tolosak. Zeinu Ortizek atzera Jaio. Aso Tolosak. Atzera Jaiok. Anai eta Almandoz bi veterano horiek eta behaek normalen tanto gehiago lantzeie, gutxio galtzeie. Eta askota golako pelota klase irabazteko doble jokatu behar, doble ez izaten, baina entza askot gehiago. Errezago galtze berako. Hori ere eraman Tolosak. Ortiz. Atzera. Tanto luzea do hau. Atzera Ortizek. Zartzen gehituek, Nahiko alan izan dute. Jaso Almandozek, ongi. nahiko indik, pelota txarra hauen. 5 minututik aurrera doa tantoa. Eun pilotaka da. Ederra zen bai. Ederra zen eta lastima izan da txapara joatea. Intentzio gaizto asko zuen Jesus Maria Almandoz lesakarrak. Oraintxe ikusiko dugu. Txokora ederki asko moztu du, baina txapara joan zaio. 7 eta 10. Hau izan da Almandoz arrastan joan da aurrera. Motz geratu zaion pilota hori eramateko, Ortiz ere bota du. Baina hortxe zegoen Jaio, eta ez da deus gertatu. Lehenbiziko 5 tantoak aitaren egiterako bukatu dituzte urdinek, azkenengo bi hauek askoz gehiago kostatu zaizkie. Ortiz.
Txarra. Oso txarra. Aurre indik eta pelota goiti bera eroidek. Jaiorentzat ere txarra izango zen. Eta nolabait sartu da, botel asterrean jotzeko ere beranduegi, neurririk txarrenean. Pelota horrek Fortisen goiti bera indaitu. 11-7. Aurreko hainbeste kostatuta gero. Eta artekariak isilik. Lehendik esan dizuegu. Joera gorria zuela. Eta partidu hasieratik. Gainera jarri da dirua gorri. Eta orain lautanturen aldearekin. Artekariak elkarrekin berriketan. Eta norbaite kafe batek errezkero hartzeko desiatzen seguru eski. Azpiko dirurik ez dago nonbait. Urdinen aldekorik. Tolosa. Sake laburra. Guiztu. Izan da buena. Epaile, eskua txatazela. Baina, nik uste aurreko oso ona izan desake hau. Bera zeatuek, horre beste arrasto bat zeok, irutardin, lehengo arrastoa, baina sakea dek hor lau kuadro baino metroa lehena hola zeok. Eta ura garbi pasatu dik. Ba, ue garbi pasatu dik. 12-7. Eta zenbat txapa jo ditu. Ortizek dagoeneko 3 behintzat buruan ditudanak, goguan ditudanak. Eta oraingoan ere kexu zen pelota txapara joan zaiolako. Arrasto aurretik zeok, hemen kuadro handio diolako, lehen esan deunagatik. Frontoia erramintako nola dan, da urrun reglamentuko zea jarrizkie kuadroak, eta urrun aurrea otokatzen dek, eta aurreatik zeok. Falta, arrastoa aurreago. Eta pasako ere bai. Pasako ere bai. Zera jaiok. Aso. Ez da iritsiko. Ez da iritsi, ezker horma jo duenean, indarra galdu duenean pilota horrek, eta ez da iritsi. 8-12. Ortizen sake. Seit erditik abia da hartu. Eta atera du. Aso Almandozek. Jaiok Petxi. Motea motzan zaba ondo bildurik. Ongi Albando. Urruti. Erarne zegoen Albando. Tolosaren zat gaizkoa oitzen. Atzera jaio. Eutsi Albando ze. Ongi jaio.
Almandozek. Ezker zeharra Tolosak. Bien tartera Almandozek. Jaso Ortizek. Ongi eskatu dio pilota Almandozek. Ortizek keinu, baina baztertu egin zaio Jaiori. Minututik aurrera, tanto hau ere. Atzera Jaio. Aso Jaiok, Tolosa. Atzera. Txokoan utzi, ongi. Oso pelota gaiztoa jarri. Tolosak txokoan utzi du, ez nahi bezain txokoan ere. Baina alere etzen pelota erresa iristeko, eta Ortiz iritsi bakarrik ez. Hortxe ikusiko dugu, begira zeinen ederki zabaleratu duen eskumuturrarekin. Eta tanto, Tolosa bere lekutik atera du eta amezketarrak jasotzerik ez. 9 eta 12. Oso bolita, Ortizen jokaldi hori. Eta 21 tanto jogatu dira, eta 429 pilotak da jo dituzte. Orain arte partidu luzea doa, pilota kadei dagokienez, baina horrelakoetan gertatzen denez, Xavier, bigarren zatian seguruenik bate joko dik hemen. Liteken abintzat. Eta dagoeneko 12 eta 9 eta 12 besterik ez, eta dagoeneko lehenbiziko partidu guztien aina tanto, pelotaka da. Ortizen sakea. Atzera Jaio. Txokoan deja da ederki. Era bat engainatu eta gainera bizi egindakoa izan da. 13 eta 9. Lautanturen alde horri eusten ari dira gorriak. Tolosak atera, jaso Jaio.
Tolosa. Altu. Gozatu gabe. Katutakoa berandu Barruti di Ortizek. Estela gehiago ere aprobetxatu zitegen pilotari. Gainean da, Ormabiak. Harrapatu eta bertan Ñakua, Tolosak eta tanto. Ez da gaizki egindako Ormabikoa izan, baina Tolosari denbora eman egin dio. Demo amantzio, velozia gutxi dateaek. Eta iritsi, eta deja hor puntenin. Eta iritsi, baina behartuta eta ezin altxa. Demo amantziok. Ondo indako hauen bi, eta baina. Iritsi, deja da efektokin. Eta urtize iritsi inde, baina ezin bildu pelotoi. Amalau eta bederatzi, eta artekariek isilik segitzen duten oski. Bai, ez dute lanerako itxura handirik, bostanturen alde garrantzitsua da, eta nolabait izatagatik favoritoaren alde izaten denean, are eta handiagoa bihurtzen da, eta horregaitik hauen isiltasuna, ez da momentuz artekarien oiurik, Durango Eskurdi pilotalekuan. Jaio. Lehen hasieran bostanto pinea diru eparen eondek, eta guain bostanto hasta atzetik baztela. Normala, ikilik gotea. Bien tartera, Jaiok. Ortizek ere moztu, eraman Tolosak. Eta tanto. Jaiori pilota baztertzera zioakion. Horregatik sartu du ezkerra saietxetik. Eta Ez dira ondo jo baino, suertekin. eta gero Ortiz aurrean. Gaizki ateak eta ez di ikusi, eta bestela Aurrean, dira Ortiz txapagaina atea zaiok eta... Amarre eta amalau. Gaineen bek. Ies egin dio Jaiori, zabaleko pilota gaiztoa, ezin eraman Almandozek. 11 eta 14. Huertez egindako tantoa. Hori ezko nahita bota Jaiok, baina Araxe irten. Eta Almandozek ezin. Sakea da. Bai. Eta tanto. 12 eta 14. Ortizek sakez egin duen estraña, lehenbizikoa. Eta orain behi berriz ere kantuan hasi behar izan dute artekariek. Alaxe da bai, bi tantu hauek, hiru tantu hauek, horretarako bintzat erabakigarriak izan dira. Antzeuden isili, baina piztu dira bai, berriro ere artekariak, hiru oso nabarmen dago Gorri, baina bueno, gutxienez hauek lanean jartzeko modua izan da, eta zerbait da, dena den ni pentsatzen dut orain 1000 edo hariko direla, oso nabarmen, 1500 agian, hirua Gorri jakina. Eramandu Almandoze. Jaio. Ondo jokatzen ari Jaio, Bea, Jaio jotzen dominatzen ari eta Ortize bate asmoatze bari bago, arrisko zeuge partidu honek.
Aztertu egin zaio, baina hori ere, eraman Jaiok. Ondo ateratzen ere pelota klaseek. Tolosa bila. Altu. Molde Ortizek. Deja da, eta tanto. 15 eta 12, bere burua lurrera bota behar izan du. Pilota hori eramateko ahaleginean Ortizek, baina ez du minik. Sakea Gorriek berreskuratu dutenez Tolosak aterako du. Erdi-erdiko sakea Aso Jaiok. Atzelariak biak ere ditugu ondo jokatzen, Ondo, seguro eta ondo jokatzen. Urrutitik saiatu da Tolosa hori egiten eta txapapera joan zaio. 13 eta 15. Eta Goxenek aipatzen zuena, ezta? Ematen du Gorriak gehiago direla, baina azken finean markagailuak erakusten duena balio du eta markagailuan bitan turin aldea besterik ez da. Eta kontutan harturik Oier Zeharra, Oier Jaio, ondo ari dela, hemen pentsa daiteke oraindik ere partidua dagoela. Baina arte Ortiz ez dik egin asmatuta baina suerte txarra, auki txapakin da zeak dinde tanto ez dik suerteik izan gaina, eta horrek Ortiz pixkat asmatuzko arriskut zeo. Atzera Jaiok eta baztertu. Pilota zaila eraman du Almandoze. Oso zaila. Hoi bile zuteko pelota ditu, baina gaur era botea airek, hor pelota datu beste galduzkik eta airez eta konfiantza eta baina okizta zatago, manziok, Jaiok. Ondo atxondoko atzelaria. Eta ikusten dek, etxe ondo nahi dela jokatzen. Gaur animo behira behantza dituk. Ezker gantxoa. Orain atzera. Ongi Almandoz. Jaio, aukerako pilota du. Atzera, oso atzera. Zazpian bote, 9 terditik. Jaso Almandozek. Zabalean deja da. Keinu, ongi Jaio. Enbate, baina pelotai. Oso bihurri atea pelotoi. Arriskutsua da, eraman Tolosak. Ezker zehar bikaina. Ortiz. Ez du gozatu. Kaso Almandozek. Atzera Ortizek. Zabaletik. Eraman Almandozek. Lanean gotik ari dira, bintzat. Gantxoa ondo jaso du. Ortizek. Txarra, Eta pelota zaila jarri bai. Ongi, Almandoz.
Eta joan zaio Ortizi. Heldu bezala intzio pelotai eskun, sartu intzaiok eta pelota zailena Ortizentzat area botatzea, eta goiko kontxoia, hone dauen alturekin gaina. Ez zaio, zehatu, gozatuta eta izan baliz, baina ez heldu bezala eskun sartu zaiok eta goiko kontxoia juntzaiok. Tanto horregasko balio zuen. Bai, lan Hamasei asko eta egiten hamairu. ditu, tantontan izan dizki aukerak Ortizek, tanto bukatzeko. Zartako pelotaka bikainak eman bai dizkio jaiok. Baina ez dik aprobetxatu, ez dik asmoatu bukatzen, eta atzenen beha galdu gaina. Bosteun eta 67 pilotaka da. 16 eta 13an. Gehien Almandozek 187. Jaiok 10 gutxiago, 177. Ortizek 105 eta Tolosak 98. Ignacio Tolosa. Gaiztoak, ondo altxabik. Oso ondo ere. Gozako jaiok. Hau ere ez. Moztu zehajune baino, ez horrea. Oso ondo bildu du Ortizek, azte pilota jaso duen Tolosa. Eraman Almandozek, ongi. Bien tartera jaiok, aso Almandozek. Tanto polita doa. Ortizek atzera. Sartu inzaio, pelota berriek eta ibilitek. Atzera, Almandozek. Ortiz Sokora intentzioz pilota horiek ateratzen Artisa Tolosa eta azkenean Ortizek berak gantxo hori gurutzatu, oso ondo gurutzatu du, baina txapapera. 17 eta 13 eta berriz ere ies egin diete gorriek. Bai, anaiak eta Almandoze partidu txukune, haitxena haitzuk, ez handikin bare, anaiak ez da gehiagi asmoatzen nahi, baina galduenek ez itxeie. Eta jai horri netzat oso ondo jokatzen nahi, gana hasieran bi hiru pelota juntzaizkio, baina gaintzen partidu serio eitzen, eta engainat dutik gaina mutilonez, segit, eta pelota gozadu gerri sartu, ez teke hola pelota ikeragarri jotzeko mutile, baina segi eta lan askoin, eta seguro gaina, eta ondo jokatzen nahi, eta asmoatzen nahi izan nahi Ortiz. Eta badakigu Josean oso kritikoa dela bere nahiarekin, baina datu hauek beraren kontrakoak dira. 8 egindakoak eta 2 galdutakoak. Ignacio Tolosak orain arte partidu honetan, 4 egindakoak eta 7 galdutakoak Ortizek. Gantxo bizi-bizia. Hau bai, Tolosak eta tanto. Gurutza utako lurren ibili inde gainea pelotoi, jurindek emandazi jolako, eta Ortizek ezin bildu. 5 tantuz aurretik gorriak, orain arteko alderik handiena.
Sakea atera du Amezketarrak. Eta tanto. Laugarrena. Tira egin dio Jaiori. 19-13. Sake gaiztoa. Eta txapara. Bete-beten. 20-13. Boskarrena sakez. Eta horrentxe ordu bete partidua hasi zela, eta iraupena, pelota jokoan egon den denbora, ia 35 minutu. Ari dituk lanean. Lanean gogotik ari dira bai. Ondo utzi dio oraingo sake honi Jaiok. Pelota gaizto janso du hor. Tolosak atzera. Ongi Almandoz, eman dio. Eta txarra jarri. Aso Jaio. Dejada zabalean aizin. Eta txapazpi atea zaio. 14-20. Eta ze pilota jaso duen hor. Atxondoko atzelariak. Oso zaila. Eraman Almandoze. Sancho ez du buruzatu Ortizek. Jaio. Atzera. Nahi gaina gozatu gabe. Ortiz, tapa gainekoa, Aso Tolosa. Pelota gaiztoa. Osoik. Berriz ere moztu, eraman hori ere Tolosak. Keinu, Jaiok ez du gozatu, ongi Almandoz. Oain montane ondo muitu pa pelota Ortizek, Baina, Suerte igabezu horiek. Danaiak eta olago pelota iretera nogla nogena defensa bitu dira. Pelota txarasko amateie eta gutxi errealatzeie. Eta Urtizek atzenen behar galtzeik. Etxitzen hasita, edo etxita. 21 garrena. Gorriek, 21 eta 14 ondar tantoa besterik ez. Partidua irabazteko. Debuta Eibarren egin zuen Jaiok, duela astebi. Eta orduan urduri xamar jokatu zuen. Naiz eta irabazi. Eta gero larun baten jokatu zuen, Ezean Bergaran. Aritzekin da galtze fun eta gero atzeren 22-21 irabazitzula usteik. Eta gaur garaipenik ez lortuko. Buelta undiri gertatu ezean, baina gaur ondo jokatuta. Bai, gustatu zata nola jokatu. Ies egin dio pilota horrek.
aso Tolosa. Gainean da. Ortiz. Hori eramaterik ez du izan Almandozek, 15. urdinentzat. Ortiz. Arroa irten zaio. Hau hobeto markatu du. Orain sotamano atzera, Bihurria da, ongi Almandoz. Ortiz. Orain ere, ondoari bikain eusik diote Gorria. Aio gatzera, bizu. Ongi zaila. Baita Almandoz ere. Gora, oso gora gainera. 16-21. Eta aurrez hainbat pilotaka da jota egon arren, oraindik ere fresko dago, golpez. Bizkaiko atzelaria. Eta honi buruz esan, 5 tantu sartu dizkiola Inexio Tolosak, baina gainontzean pilota bakarra galdu duela. Ez dira ez, datu txarrak profesionaletan bere lehen pausuak ematen ari den pilotariaren entzat. Erdi-erdiko sakea eraman Almandoz. Iraintziok, ala ondo. Tolosa emoztu, jasortuzek. Almandoz. Ongi. Tolosa bila. Gantxoa. Garun. Almandoz. Atzera. Tolosa ordu aukera partidua bukatzeko. Ondo eraman du Ortizek. Txarraek, ondo bateik. Aio. Atzera. Hoitan pelotoitan aurreak ajundaren botea jatzen nahi dut. Oain eman ziok. Bederatzira. Eutsi handik, Almandozek.
Tartera orain Jaio, ondo Tolosa. Pelota gaiztoa duen, pasatutako pelota. Motz sartzen gaitu Jaiok. Bizi, Tolosa berak ere eman dio, jaso Jaio. Kanpora, gurutzatzen saiatu da Ortiz, baina gehitxo gurutzatu du. 22-16 eta pilotazaleak gustora, Josean, hauek nik uste eurena eman dutela, eta aleginaz gain ofizioa erakutsi diate, eta gauza politak ere, bai. Ez, gehi eskatzek, bere, lan asko indiru asko saiatu juk, eta Ortiz izan de pixkat asmatu ez duna, baina gainan zen beste hiruek B maile eman duela iruzatak, eta gainea Jaiok hirugarren partidu hontan profesionaletan nik uste partidu bena indula. Gainea, engainatu iterik, gerri biken sartzen zioko eta 3 kuadron, 4 kuadron, hor harrapetzen urutik jartzen dik, ez dik hola pelotaka espetakularra, baina urutik jartzen dik, eta nik uste partidu txukun eta ona indula. Eta hortxe dago, Koldo Aldalurren ondoan. Oier, Josean Tolosari, Xabier Euskitzeri, eta pentsatzen dira telebistaz partidu ikusi duten guztiei, gustatu nintzaiek nola jokatu duan. Ondo jokatu, baina partidu ezin irabazi. Bai, gaur hirugarren partida eta gaur hirutatik guztorian gaur jokatu dut. Lota atzenengo momentuan beko esatu indot. Da, bueno, partidua gatza izin da. Tolosa aurrean veteranoa eta Tolosa egin da almandu da atzen bezeguru eta partidua gatza izin da. Gu guzti ginean Ortiz aide gehiago arituko zela gaurkoan. Bai, konfiantzakin ez da hil, hor sartu da batzuetan, baina batero bihurtzen dago, baina besteak ez dago zon bihurtzen. Zer moduz, haziduk, profesional bidea? Bueno, oso nervioso. Nengoko partidua nervioso gatu nahan, da gaur ja pizka bat hobeto, aber, goantza baten gaien. Jarki Oier, zorionak eta eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuet. Eta ikusi dituzue hor, Oier Jaioren datuak. Sakez 5 sartu dizkio Tolosak eta horietatik pare bat behintzat eraman beharrekoak ziren, baina gainerantzean pilota bakarra galdu du. Eta egin 2, naiz eta horietatik bat suertez egindakoa izan. Hau esek dira estadistikak. Sakez 5 Tolosak bakarra Ortizek, dejadaz 4 Tolosak bat Ortizek, airez 2 Tolosak bat Ortizek, zabalean Tolosak baterez bat Ortizek, galdu berriz, 4 pilota galdu ditu Tolosak, horietatik 2 erasoan eta bat behartuta, 9 galdu ditu Ortizek, horietatik 5 erasoan eta bat behartuta. Beraz, 11 egin eta 4 galdu Tolosak, 4 egin eta 9 galdu Ortizek, alde haundia dago hor. Eta atzelari dagokienez, dejadaz Almandozek bat ere ez du egin, bat Jaiok, txapagainean moztuta bat Almandozek bat ere ez Jaiok, ies egindako bat ere bai Jaiorena, galdu berriz 6 Almandozek, bakarra Jaiok, sake ez gain, pilota bakarra galdu du atxondoko atzelariak. Pilota zaleok, honen bestez emango diogu bukaera gaurko emisio honi, gure gaurko transmisioari, pilota emankizunari. Dena den, badakizue, esku pilota zaleok, beste aukera bat ere izango duzuela,